Hibrid lasterketa kirol proba mota bat da. Korrika egitea eta indar edo fitness ariketak txandakatzen dituena. Ezagunena Aeroxa da. Bertan normalian parte hartzaileek kilometro bat korrika egiten dute, ondoren fitness ariketakin bukatzeko. Ziklo hori 8 alditan errepikatzen dute. Hybrid race da atzenean konpetizio bat, nun mezklaiten dan hartzen da korrikako elementua eta gero ariketa funtzionalak. Orduan, normalian eukitzen duzu hasiera baten korrika egin biozu, eta gero fatezara estazio batera, eta estazio horretan inbiozu edo ariketa bat edo bi ariketa ezberdin. Eta hola, más o menos fatezara korrika, ariketa bat, berriro korrika, beste ariketa bat. Eta más o menos kompetizio bat hybrid racena holakoa funtzionamendu dago. Leku berian praktikatzen dian arren, box batian alegia, crossfitak eta hybrid raceak ez dako jantzekotasun handirik. Gauza batzuk komunian dituzten arren. Bai, zatzenean Aeroxa da hybrid raceanako beste izen bat, izen komertziala moduan. Orduan, gero bai, isa da, hybrid racea dauz mota asko. Hau da, Aeroxa dako bere pruebak, ez dala kilometro bat korrika eta gero estazio bakoitzean ariketa ezberdina. Oin da modan be bai, beste hybrid race estilo bat, dala, korrika egia, baina gero adibidez altzaikia pixu asko, edo egia back squatan RM bat, edo peso muertoko RM bat edo lakoak. Orduan, dauz hybrid race ezberdinak eta organizazio bakoitzak emute txau bere tokia. Orduan, batzutan emiozu korrika gehiago, beste batzutan korrika gutxiu, ariketa normalian ezberdinak izaten dira, eta holakoak egoten dira, ezberdinak dira, ez dira danak berdinak. Hybrid racea modu egokixan praktikatzerakoan, gorputzaren atal guztixak lantzen dira, naiz eta, akaso, bakoitzaren beharren arabera atal batzuk edo beste batzuk landu baitezke gehiago. Hybrid race eta crossfita. Crossfita da gehiago, dakotzu disiplina askoz gehiago sartuta kirol baten. Orduan, crossfitan dakotzu alterofilia, gimnasia, gero mankuernak, kettlebellak, holako estiluak, makinak bebai. Hybrid racean ez dakotzu ez alterofilia, ez gimnastikoak. Dia gehien bat ariketa funtzionalauak edo libriak, hau da, aldotzu esartu bai mankuernak, edo kajoiak, edo makinak bai, baina esango neke crossfitan erabiltzen dagoela sistema ezberdinak eta ez dela izaten beti iguala, aldatzen doia. Osa, ez duzu inoiz topau behar bi entrenamendu berdin edo bi kompetizio berdin. Hybrid racean alderantziz, bai jarreketan dagoela danak patroi berdin bat, adibidez korrika inbezula bai ala bai, baina gero hori dakotzu elementu gehiago libriak eta ez dakotzu ariketa komplexuak. Ja, ariketak mundu danak aldauen hain. Hybrid racea lasterketa bat da, eta lasterketa horrek hainbat ariketa ditu. Boxian, lasterketa horietarako prestakuntza lanak egiten dituzte, baina badira hybrid racea egin eta lehiaketetan parte hartzen ez dutenak. Hybrid racea entrenatzerako orduan, ez da beti entrenatzen prebia dan moduan. Hau da, prebia da ariketa hau eta hau. Eta hona tortezarenean ez duzu egunero berdina simulau behar. Baizik eta zeaketan gara sartzen ariketa ezberdinak, baina lortzeko antzerako edo estimulo iguala. Orduan, gorputz dana lantzen da bai. Crossfiten hybrid racean gorputz dana lantzen da, baina nik izango neke hybrid racean batez be kompetizio sistema horretan gehiago lantzen dela gerriki berako ariketak, batez be hankak eta hola. Orokorrian dana lantzen duzu, porque atzenean depende kompetizioa edo zela organizatzen dauen, igual lantzen duzu askoz gehiago zorbala edo burtik gainerako movimentuak egin duzu, baina batez be lantzen dela hybrid racean da gerriki bera. Hybrid racea edonork egin dezake,
medikoaren kontrako txostenik, ez badauka behintzat. Zara etorri lasai asko hibrid reiseko klase batera, nahiz eta ez izan, nahiz eta gero ez konpetio. Atzenean hemen hibrid reisa dia famosua, konpetizioak dialako eta hori, prueba isa berdina dialako konpetizio danetan, baina alzara ona etorri eta aldo zuen entrenau espezifikoki prueba horretarako edo ez. Atzenean lortzen duzuna da estimulo antzerakoa, baina ez dakotu zeran fan gero konpetikera. Gomendagarria bai ala ez, nik izango neke jende danari gomendaketa esat, hibrid race edo crossfit edo da, praktikaia, atzenean osasunandako ona dela. Atzenean jendea pentsatzen dago etorri bidala hibrid raceko klase batera edo crossfiteko klase batera, eta inbi dauela YouTubeen edo Instagramen edo ikusten dagoen gauze igualak, eta ez da hola. Egisa da, dauzela nivelak eta nivelak. Orduan, dakon gauza homa da, alda latorri eliteko atleta bat edo hasi berri bat, eta aldaue estimulo berdina eruan bakoitza beren nivelian. Elitekoa sartuko da pixu gehiago edo ingo da ariketa zailagoak edo lo que sea, baina eta hasi berrisa saiatuko gara bere beharretara moldatzen. Orduan lasai asko aldago egin. Sare sozialen bidez, edo telebistan, edo interneten gertu ditugu hibrid race, crossfit eta halako disiplinak. Eta bateren batek pentsa dezake, hori disiplina hori ez da niretzat, baina akaso ez da horrela. Atzenean, holako konpetizioak lakoi bi alde, bai? Nik izango alde bat dala, que guai, gure otorikia, vamos a sufrir, eta beste batzuk, vaya matada, no me metai ni de palo. Orduan, nik izango nuke etorri probaiera. Atzenean, lehen esan zuten moduan, ez dako txuzietan konpetizioan ikendan berdin-berdina, edo eliteko atleta batekin dagoen berdin-berdina, osasuntxu egoteko. Atzenean, ala dana adaptau pertsona bakoitzen dako. Eske dakot besotik lesionauta, igual, hartzen du beste ariketa bat, lortzeko estimulo berdina o antzerakoa. Orduan, hori atzenean, nik uste dut dala jende danan dako, eta bortitza, nik izango neke, igual konpetizioan aldia bai, porque atzenean, ez da berdina klase batera tortiak, klase baten, bakoitzako bere ritmoa, dau jente nivel askokin, nivel baxuakin, eta gero konpetizioa. Konpetizioa, zoiaz konpetikera, eta hor bai dana mumizula. Orduan horrek duzu kapazidad de sufrimiento asko. Boxeko disiplinak egiten dituzten guztiek diote, behin probatuta, erabat engantxatuta geratzen dela bat, beraz, akaso, probatu beharreko zeo zer da. Bai, atzenean, lehen esan du moduan, jendea dako rechazo hori de, ostra, igual oso gogorra da, edo igual ez da niretako. Baina gero torten dira, probaiken dago klase pare bat, eta incluso lehenengo klasean, eta esaten dugu, ostia, engantxau, eta hau niretako da. Porque atzenean, dakon gauza homa da, diala ariketa asko, eta gauza asko nun sartzen zara, eta, eske naiz txarra honetan, eta hobetu biot honetan. Atzenean, da, como una dopamina constante, egon bizala, hobetu biot hemen, hobetu biotan. Eta atzenean ez ala kantzen jo, engantxau egin dutzu.